Eta horre leku batzuetan terrenoak eta bakotxan hasein dan jakiteko eta munarrik bere bai, egiten ziren, bai, bai, honetan, eh? Honetan, ongla dobe markanteu goitu, munarri zeke zen nondin aldeko. Eta munarriak zelan iminten ziren, orduan, zei zeten ziren, arriskoak izeten ziren? Bai, horre gein jote ziren. Arriskoak eta onduen telli izartu dut ziteak munarri. Bai, eta hori zeitzik izeten zen, ba? Ba, ez da egin. Zerdik, usteri zerdik gero. Bera, munarri dala jakiteko erotxeko gutuzan? Munarri dala jakiteko gero. Bai, bai. Dana bala, munarriak iminteko bere testiguk egon berri zeten ziren, ez da? Bai, edo... Txerizitako, bai, adrizitako. Zuke beste kaleko zepini biruzu, da bakarri izen, ke? Zuke zepini biruzu, bagaraz. Claro, bie, konforme egoteko... Konformidadiaz. Bai, jakiteko non imine behar dan edo zelan, ez da? Dizes, konformidadiaz.